Gure lan izaten da, traineruetan doazen aparatu teknologikoak jartzea. GPS-ak, mikrofonoak eta popakama. Da gero, rezepzio bat egiten dugu, unidade mugikorra egoten den tokian, eta epaileak, eta komite teknikoa dagoen tokian. Zailena da gure olatuak trabarik ez egitea. Traineruetatik urrun joaten saiatzen gara eta ziabogan ere bai, ahalik eta zabalduen gure olatuak ez molestatzeko. Oso urrundutagoaz, zineflex bat daukagu. Ekipo honek duen abantaila da, 200x optika duela eta 500 bat metrora grabatu dezakegula pertsona baten lehen plano bat edo plano ertaina. Eta bira egonkorgailuarekin doanez, optikak asko laguntzen du. Oso urrundutagoaz, gertatzen dena da eurak nervioso daudela eta guk hori dena ulertzen dugu, baina eurek ere ulergaitzatela. Jabigatik izango ez balitz, momentu eta une egokian kokatzen hau eta egiten ditugun planoak egitea ezinezkoa litzateke. Iriste gaunea, normalea, 3 bat ordu lehenago. Hemen bertan, kamaran azkenengo gauza montatzea gau. Ite dugu vuelo 8 bat, regata kanpo gainetikan, ikusteko seinale ondo baliatzea lamo bila. Zuzeneko baino 5-10 minutu lehenago gola, iren jartzea. Normalen altura saiatzea ez molestatzen arraunlariri, garrantzitsuna bintzatoi. Txugora berako izatea 50 bat metro inguru. Kamera profesionala da eta irudiak egonkortzeko erabiltzen dugun sistema Ronin 2 batetik hasten da, hemen ikusten ari garen ekipo hau da. Egiten duena da 3 ardatzak egonkortu, alboko mugimendua, goitik, beherakoa eta zeru ertza. Korrontea giritzen da pixka bate horrek